Zer kantatu behar zaio isildu dutenari urunean entzuten da bandera bat kantari. Kaixo anoi eta ongi etorri podcastan bigarren atal honetara. Lehenengoa ikusi etxe behinantzat, Kontseilu Sozialistiak, Deba Bailarako Kontseilu Sozialistiak ekoitziako podcast bada hau, Goienari esker, nola ez? Eta gaur be hemen beste bi lagunez lagunduta egongo naiz, aurrekoan aldian, aurpegi barrixak. Nire eskerrek aldian, Joanes Plazaola, Kontseilu Sozialistako kidea. Haupa, Aitor. Eta nire eskumak aldian, Itzi Arzit, gorkoan Itaian izenean. Haupa. Gomendio txiki bat igual, lehenengoz podcast hau entzuten baldin bazabitzai. Lehenengo podcastan sarreran bai garatu geben apur bat, podcastan helburua zeintzu zian, Kontseilu Sozialistian sorrerian ondik etorren, Mugimendu Sozialistian parte dela aipatu geben. Eta aipatu geben baita, Mugimendu Sozialistiak ze helburu eukileken gutxi gora bera. Eta tartian aipaketa zen, podcast honek ze funtzio betetia gurako geken mundu ideal baten. Mundu ideal baten, ez gara bizit, da beraz etzan mundu ideal baterako proposamena. Baina bai aipaketan geben, podcast honek gure ebela ideiatan eragikia, aspektu kulturalian ekarpen bat ikia, eta batez aitzaki bat emuti aktualidadiari buruz berbainaz, ideia batzu mai gaineraketako, eta politikiaz berbaileko gure inguruan. Eta orduan gaur saiatu gara, zuen baimenakin da zuen laguntziaz. Horri ekarpen bat dilen, eta suerte aprobaten lortu be ingu. Ordan, hortarako aurrekoan erabiliteko egituria jarraituta edo, eskatu notzen bixori notizia bana ekarteko, aktualidadeko gai batekin loturiako notizia bat, aprobat gaixa lantzeko. Eta okerrezpano, bitziazu hasiko zara, ez? Bai, ederto, nik ekarri dut apur bat, fasismoan eta oldarraldi reakzionarioaz lotuta dauzen, notizia bat eta beste gai bat kokatukot. Bat izen da, fasismoaren kontrako mobilizazioari esker, Bitokilez bertan behera, Bitokilezek bertan behera utzi behar izan du Iruñeko bizita. Hau, oindala pare bat azte pasauzan ekintza bat izen zen, zeinetan Bitokilez fasistak opusian deitzu zauen, ez dakite, kedada bat, eta horren aurrien hainbat kide antifasista mobilizatu ziren horrei aurre itxeko eta fasistak kanporatzeko. Eta, horren aurrien ikusi zan, foralen papera zein izen zan, eta zelan egon ziren bai kargak eta abar. Eta, hori alde batera itxita be, komentetia, oindala gutxi bedai, lasartera Vox alderdi politiko ultraeskuindarra etorri zala, eta beste behin, ertzaintzak bebai, arei babesa emuzotzala, beste hainbat kargak erabiliz, eta antifasistak berriz be, jipoitzen. Eta, hori apurtxo bat kokatuta zeintzuk izen dien nolan bi notizia nahiko potente eta nahiko hurbiletik ikuketan gaitzuna. Eta, horren aurrien be, ikusi da zelan hainbat alderdik eta instituzio generalien erabili dauien bi ekintza hauek, hau da, gehien bat antifasisten ekintza hauek, zentrau bierrien arazua Vox alderdian edo Bitokilez fasista hontan. Ikusi da zelan aurrera eruen da kriminalizazio kanpaina bat, zeinetan moduren baten o beste baten fokalizaudan arazua kasu hontan antifasisten jarrera igual konbatibo hortan edo apur bat violentziaren apologia inaz moruen, zentrau bierrien ze impunitate emuten dotzien ultraeskuindar hauei eta jarrera fasista hauek danak sustatzen modu oso aktiboan eta dando la cara, sustatzen dauen hauei. Nik uste dut hor importantia dela ez bakarrik instituzioen eta alderdixen papela, baizik eta polizian beran papela bebai, azkenengo mobilizazioetan izan Gasteizen, Lasarten eta Iruñan bertan, ze papeleuki da ben, ez da bela bakarrik babestu edo zentzu baten defendidu polizia, baizik eta, fasista barkatu, fasisten
bando berian ikusi ditugu, Gasteizen modu oso argixan kargatzen antifasisten kontra, ikusi ginoan zela mandibulia aportu zoten kide bati foamen bitxartez, eta ez bakarrik hori, ikusten dugu bai ze impunidadekin tratatzen dituen fasista goerak. Adibide oso argigarria da, Gasteizen falangistak bertaratu, eta etzebela falangista bera bat be ez katxeau, ez identifikau, eta zuk esan duzu moduan azkenian ez da arazua jartzen, ez da arazuan errua, ez da fasismoan igoera hori, baizik eta horri emote jakoen erantzuna, eta hori da problematizatzen dana zentzu baten behar. Hori da, eta hor da apuran ikustu lehen Itziarzuko ipaketa zuen, ez? Erantzuna beha jartzen dala zalantzan, erantzunan violentzia jartzen dala zalantzan, eta alderdi askok nola bakez erantzuteko deialdi bat edo zabalketan dauen, edo hauteskundian bitartez eskuin muturrari aurreiteko deialdi bat zabalketan dauen, gero realidadianean eskuin muturra eta fasismo eta reakzioa kalien da bilela gura dauen moduan, eta kontrara Euskal Herrixan olako movimentu indartzurik sortu espada, egon badauzen arren, noski fasistak eta reakzionaixoak, eta batzuk kontroletuta bai, egon badauzen arren, Euskal Herrixan zabaldu espada izan dela kaletan emuntxakon erantzunatik, eta aurreiteko jarrera horretik, eta orduan, zilegitasun osua dakoila, bai Gasteizen, bai Iruñan, Lasarten, edo zein lekutan, fasismoari emuntxaten erantzun horreik, eta zilegitasun okitetik aparte, biharrezkoa diala esan honeke. Bai, eta gainera aldi berien ikusi leike zelan, bai apur bat enfoketan dauen arazua tipo provokazioetan jauztiai eta jarraiketan dauen kriminalizetan jarrera hauek danak eta indien ekintzak, baina aldi berian zelan hainbatekin dauen bere apur bat ekintza hori eta tipo, esan daue, bai, lortu dugu, adibidez, bitokiles fasista hau, Iruñatik kanporatzia. Tipo, apropiau da apur bat, gazte antifasistekin dako lan horren inguruan kritikau dagoenien zuzenki, baina aldi berian, esan dau, tipo, bai, hemen kaleratzen ditugu, arkatu baina zuk ez. Bai, komen izaten diskursuan arabera, zati batzutan, etekinetara gura daue, fasisteri emundako erantzun hortatik, baina beste batzutan, kritika gura daue forma horreik, edo kritika gura daue ekintza hori bea. Eta azkenengo puntua lehen aipatu da bai, kriminalizazio kanpaina bat abiatu dala, baina nik uste oso importantia dela ikustea kriminalizazio kanpaina horreikan nola berdinketan dauen fasistak eta areiri erantzutera fandan jentia, nola berdinketan dauen igual dozte, etorkinan kontra dauzena, emakumian zapalkuntzi eukaketan dauen jentia, nola berdinketan dauen horri kontra hilera doian jente batekin. Bai, dudaik ez. Guztiz bi motorretan dauzen. Bigarren albistera pasako gara, ondo pentsa pasatze? Bueno, nik ekarri hoten notizia izan da, kasu honetan pixkat Gazako edo Palestinako genozidioan ondorioz egondako zuetenan arira. Kasu honetan Gazan batez beste egunean 8 palestinar erailtzen jarraitzen du Israelek. Hilabete inguru edo pasauko zean zueten hori sinatu zanetik, ordutik moten daue sare sozialetan eta notizietan eta Palestinaren lehen zeuan arrabotz hori murrizten joan dala, geroz eta leku txikixagoa emoten jakola bai bukatuta egongo litzakien zerbait moduan tratau izan dela bai, eta horrek daukan alde batetik daukan arriskua kontutan eukitza. Nik uste dut importantia dela seinalatzea alde batetik zueten horren faltzutasuna, datuek berak erakusten daben moduan, ez bakarrik egunero sortzina hildako egon dielako, baizik eta gerora adostutako laguntza humanitarizuan 24% besterik ez dalako heltzen nahi. Orduan, zentzu baten, zueten honek funtzio bat betetzen dau, dela aurpegi garbiketa bat, eta zentzu baten sortzena izan zu hori, txispa hori apaltzeko saiakera bada. Bere momentuan ikusi ginuan, zueten horren, ostian uste dut izan zala, Iruñan 50.000 pertsonatik gora mobilizau ginen,
Eta egisa da, geroz eta zailtasun handixo badarela bebai, jende batekin, honen inguruan lan itxeko, eta zentzu baten, bada zailtasun bat, euren nahizetako bat dalako gu Palestinaz ahaztia, jarraitzia kolonizazio prozesu honekin, hamarkada desente aurrera eruaten daben kolonizazio prozesu honekin, eta ezer pasauko ez balitz moduan, beste gai batera salto itxea eta zentzu baten horretaz ahaztia. Bai, emuten dau gaixa, denpora alde batetik, denpora desente ondan ez mai gainean, emuten dau gaixaia iraganeko zerbait dala, hau da, normalizau injala bere presentzia, eta orduan, emuten dau Palestinako notiziak ez diela barrixak, eta orduan, hilakoak ez diela barrixak, ez da bitzela jente barrixa hilen, dengo jentea bilela hilen dana, eta bestetik, zuetena emun zanez, emuten da barazoia konpondu dala, edo hemendik aurrera paseen dana, jaztala, oin arte pasadanan parte, ulertu jarrian, genozidio prozesu osorik eta kolonizazio prozesua, urtietan martxan egondan prozesu bat emoan. Bai, eta nik ustot, honekin be, aipatu bida dela zelekutan geratzen den, bi estatuen irten bide horren fartxa. Zentzu baten, hainbat alderditatik hori babesten ibilidi azkenengo bi urtietan, zentzu baten esan izan da bebe Palestinarre resistentziak defendidu daben posizio bat dala, eta nik uste dut importantia dala bebai, erakustia zueten honen ostian ez dala posible. Osea, Israelek hasieratik erakutsi dabela, berak ez dabela nahi, ez daukala inungo interesik bi estatuen irtenbide bat eman deixen, Oslotik ona be hola erakutsi dau, Israelen aukera bakarra herrialde bat da, estatu bat da, eta berak planteatzen daben estatua Israel da. Orduan nik ustot kontrakotasunean gure planteamendua justo kontrako izan bidala. Palestina azke bat soilik existiduko dala, Israel existitzen ez da bitxartian. Eta Israelen proiektu kolonialista hori desagertzen den momentuan soilik izango dela Palestina azke. Bai, ze gainera kontutan hartzen bozuia bi estatuen kontzeptua zilegiztatzen dozu Israeleko estatua bera, eta esaten dozu, tokixa daudan ondako. Eta horrek azkenien atzetik daukon irakurketa da, indako genozidio osua apaldu dala, eta listo, ontxe mendik aurrera, esku emungo. Bai. Eta... Osa, kolonialista eta kolonizatua, bisa bat ere esku emungo. Bai, beste elementuan etzat importantia baita, Israelek beak ze funtzio beteten dauen hemengo estatuantzako, mendebaldiantzako osorik, zertarako sortu zen, esan ere modu baten esatiarren, eta gaur egunean aparte ekialde hurbilen olako estatu bat eukitiak mendebaldiantzat ze funtzio beteleken azpimarraketiaz aparte, biharrezkoa da baita nik uste dut, hemengo enpresa askon papela seinalaikia. Bai, de hecho guztiz lotuta zuk esan dozunaz zelan aurpegi zurik eta horretan dabitzen, ikusten da gure inguruko hainbat enpresek eta, Espainiar estatuak berak eta Euskal Herritiko bai, aurpegi zurik eta hori aurrera eramaten dabitzela, eta, ni ikasle izen da, apurtxo bat nik ekarri dut EH1 adibide potentia, eta... apur bat komentetia, igual danok entzun dauela EHUk Israelekin mantentzen dauen lotura ekonomiko hori, baina, apurtxo bat datuekin beteteko, ez izeteko, zehose komentetan dana, jakin barik ez. Ta ekarri ditudan adibideak edo datuak, urrengoak izango ziren. Lehena izango zen Horizon proiektua, hainbat enpresak sortzen daue, hainbat enpresa baliatzen die proiektuen eta hainbatek emoten daue euren ekarpena, eta EHUk parte hartzen dau hortan bai gidaritza eta bai kolaborazio lanetan. Estimetan da, proiektu hontako hainbat azpi proiektutan, EHUk irabaziko zitxula milioiak, hortik azteko. Bai egisa da, gero EHUko errektoretza berriarekin komentau zala harremanaketen ingo ziela eta ja eziela aurrera begirako harreman gehiago ingo, eta horbe ikusten da beste
modu bat, apur bat gainetik pixu hori kentzeko, eta esateko, bueno, bai, ez dugu gehiago ingo, baina oina artekoaz, bai, ja baliatu gare. Eta beste datu bateko lan esaten dau, 2023ko azarotik, 2 lankidetza berri sinatu diela, eta aurreko hainbat lankidetza edo, bai, lotura ez diela apurtu. Horreitako batzuk die KAF enpresakin mantentze ditxunak, honek San Mamés ingenieritzako fakultadian bere enpresa gela dauko, eta jarraitzen dau hor. Bestalde Teknalia enpresa egongo zan, ikerketa zentro bat fakultade igualian daukona, San Mamésen, bueno, lehenik eta bain bi enpresa horrek Israelekin modu zuzenian lotuta daz, kafek justo tren, tranbia azpi egiture zornitzen dau Israel, Teknaliak hainbat, itxen daulan apur bat elektronika, baina apur bat olan, enau oso ziur justo zein da neuren lana, baina bai Israel laguntzen dau, eta azkenik HP egongo zan, elektronika enpresa, honek erabiltzen dau, honek emutotza Israelei, digamos, baliabideak, palestinar errefuxiatuak eta kontroletako, hainbat sisteman bitartez, eta EHUk kasu honetan enpresa hontako HP-ko 5.000 baina ordenagailu gehiago dauzko, eta, honek izango ziren adibide txiki batzuk badaz beste hainbat enpresa kontaktua mantentzen dauenak EHUkin eta ondorioz modu zuzenian Israeleko genozidioan parte hartzen dauena EHUk, hauen bitartez, eta hau apur bat be komentetako zein izen leikeen EHUk hau itxian arrazoia ez, eta kontua da unibertsitatea publikoa izan arren kapitalen naietara egokitzen dan beste instituzio bat dala, kaso honetan diplomaziatik, eta, klaro, honek behar batzuk bete biditzu, izen ikerketa edo izen, beste hainbat gauza, eta gero komentau bez, zelan honei, hau salatzeko ikasleek eta eragile desberdinekin dako, digamos, ekintzetan, manifestazioetan edo elkartaratzetan zelan unibertsitateak beste behin erabili dauen segurtasunan arma hori ikasliei errepresio bat sometitzeko, kasu honetan ertzaintzaren bitartez bebai. Hor, punto importante nere uste esan, konplizidadian aipaketa zebenean, bai aipatu da nola, EHUko errektoretza barrixa sartu zanean, publikoki adirazi ebein, horrelako agerraldi desente bat inja gainera esaten, nola harremanak etengo ebein Israelekin, eta gerora fandia poliki, detailetxoak urteten, harremanak eten horrek, komila desente eukana. Bai guranen remarkaia nola diaz, la vueltan testu inguruan, Israelgo ekipuan kontra indiako ekintza danak kriminalizau izan zian, da askotan aipaketa esan, etze ala ezer lortuko horren bitartez, eta gerora lortu dan, orduan, kontestu hontan dan, ondio genozidua martxan dauela, ondio kolonizazioa bete-betian injarrien dauela palestinar lurraldian, alde batetik, palestinar lurraldian osotasuna aldarrikaketan jarraiketian biharra ipatu biharrekoan ikuste, eta bestetik, biharrezko dia presiño mekanismoak konplizidade horreik apurtu, eta Israelen zilegitasun hori gero eta txikineua izan deixen. Bai, nik uste dut azkenian mondako borroka horren danen emaitza bat dala kanpora begirabe erakutzi nahixa harreman danak eten diela. Egon ez balitz protesta horre guztiak izan ez balia, ez litzake olakorik urtengo, eta zuk esan duzun moduan poliki-poliki gauzak urtetzen joan dia, eta ondio lotura horrek jarraitzen dabe. Nik uste dut adibidez zentzu horretan be, oso importantia eta txalotzekoa dela, Euskal Selekzioa Palestinan kontra jokatutako partido horretan, bai zaletuak, bai palestinarekin elkartasunarekin batera, fokua be zentzu baten jartzia palestinar resistentzian legitimidade horretan, ez? Zilegiztasun horretan burrukan jarraitzeko eta kontutan eukitza
zentzu baten palestinar resistentzia hori barik, gaur egun ez ginakiela honi buruz berbetan ibiliko, ez litzakela palestinarik existiduko, eta Israelek bere kolonizazioa bere azken muturreraino eraman da eukiko zebala, orduan zentzu baten, ez bakarrik hemen eitzen dan kriminalizazio hori, baizik eta palestinar resistentziarekiko eitzen dan kriminalizazio kanpaina horrek be, badauka bere garrantzia, bai militantziaren beran ziegiztasuna idagokizionean, eta zentzu horretan betokatz jaku horren defentsa bat eitxe. Bai, eta militantzian zilegitasuna ipaketa zen, desaguneke gero be retomaukula puntu hori beste modu baten baldin babe izan be, notiziatatik aparte gaurko asmoa zan bigai potolo lantzia edo, agendak maigainien datozen astetan, maigainien jarriko eskun bi datan inguruko proposamen bana azterketia. Eta sarreran aipatu du Itziarrek arrean notizia egin lotuta, jarrera erreakzionaizuak, jarrera faxista, joera erreakzionaizuan gorakada bat emuten dabilela kontestu hortan, eta tartian jarrera nik uste dut nabarmenenetako bat, igual asko saltuzan nabarmen horri, nabarmenetako bat dala emakumian ganako injarkeria ukatu hilen dauen jarrera bat, eta jarrera matxistan normalizazio eta igoera bat, eta lehenengo datia, gain gainen dakuna, azaroak 25 da, emakumien ganako indarkeria matxistan kontrako eguna, eta hortarako itaiak dakon proposamena maigaineratu gura gaben gaurko podcastian. Bai, igual apur bat tipo podcast honen gidoia apur bat jarraitzeko be, ez dut notiziak ekarri honen inguruen, baina bai guztauko jaten hainbat pasaudien hainbat gauza, komentetia, apur bat repaso mentala itxeko, eta ez geraketako palestinakin pasetan dan moruan, beste behin, punturen baten, zeinetan ez dotzauen garrantzia muten egunerokotasunean. Iraganeko gauza moan, normalizateko gauza moan. Bai, ikusten dugu astero Euskal Herrian bertan be indarkeria matxistaz lotuta dauzen hainbat notizia urteten diela, eta azkenengo batzuk, izen die Iruñako karpan emundan bortxaketa, oindala pare bat hilabete, esango nauke edo hilabete bate zarautzen erailketa hori da, adunan putetxe baten desmantelazioa ez dakit izendan, baina eta abar, eta, apur bate horrek ekarten duzku burura ondikan lan asko dauela itxeko, eta zelan gure gizarte berri baten bidian ondikan hainbat gauza maigaineratu biditzugun. Ondo komentago zuen moruen, fasismoa azken aldian asko igoten dabil modu baten oso esponentziala, digamos, eta hori hainbat kasugatik edo, historiako momentu askotan pasaudan moruen, bere arrazoiak dauzko. Ikusten dugu azken aldian, zelan desmobilizazioa eta despolitizazioa asko azidan, hau da, kosta huitxe jakun igual gero eta gehiago, badau kapa handi bat, mobilizatzeko ondikan joera handi hori daukona, baina bai egisa da, azaroako 25 edo martxoak 8 komentetan duenien, bai desinflau itxen dela apur bat erantzun hori. Emakumearen auziaren inguruan berba itxen duenean, bai egisa da, jauzi garela izen leike gizarte mailan, derrotismo antzeko baten, eta hori guk ikusten du hainbat arrazoi gatxik emundala. Alde batetik eukiko gen eta bastante argi ikusten dana, nik usteot, dala instituzioek bere ganatu dauienetik historikoki egondan emakume auziaren borroka, desinflau indala. Hau ez da pasau bakarrik oindala urte asko hasi izan feminismo olatuarekin, beste hainbat adibidekin ikusi gaike, baina ikusten da zelan kalien gauzak itxen dienean aldarri batekin instituzioek hori ze tendentzia daukien hori hartzeko, bere itxeko, eta zepazetan da modu hortan, igual gizarte kapa batek ulertzen dauela delegazio bat emundala, eta orduan instituzioengatik
emungo dala honen konponbidea edo, bueno, hau apur bat hobetzeko prozesua. Kontua da, instituzioek euren ezintasunak eta utxuniak daukiela, eta, bueno, hori argi remarketan dugu itaiatik, ikusten dalako berdintasun politikak saltzen diela, eta, bueno, azkenien hori populismo antzeko baten sartzen da, eta botuak irabazteko mekanismo gisa oso ondo funtzionetan dau, baina, bueno, eta hainbat erreforma ataraten di aurrera, baina erreforma horreik badaukie euren utxuniak eta hortan zentretia oso garrantzitsua izango zen. Honekin, ez gura esatia, erreformak berak txartu etorte jakunik. Hau da, erreforma horietaz eta eskubide politiko berrietaz baliatu bigare, gizarte berri baten helburu hori eusteko, eta apur bat hobeto aiegetako, eta bide hortan bentzet lan hau errexau itxeko. Bai, nik uste dut hor pixkat askotan hartzen dela, erreforma horrek hartzen diela guk hartu biako ginuzkela tresna moduan, hau da bidea auspotzeko eta antolatzen jarraitzeko tresna moduan, eta ez hainbeste askotan politika horretatik saltzen den moduan, dela helburu moduan. Hori da. Erreforma horrek ez die helburuak izango die pauso batzuk etorkizun horretara bidean. Hori da. Eta, klar, kontua da, instituzioak egungo sistema kapitalistan baliatzen diela erreformez, eta horrein helburua inoiz ez dela izango masandiaren, hau da, klase baxuko jendiandako indako erreforma edo lege bat. Ze pasentan da, hemen ikusi gaike justo indarkeriaz lotutako hainbat lege, izan indarkeria matxistana bera edo solo ziezi legea, eta hauetan komentetia apur bat zelan, komentautako ez, legia bera oso ondo, guazen olako gauza gehiago itxen, baina zelan honek ez dauen emakume kapa langile ari, ez totzan apeletan zuzenki. Beti komentau izen dugu, edo beti arrazoitu dugu politika hauekin da zela kapa burgesan dako, eta lege hauetan ikusten da berdina. Zelan adibidez eraso bat edo indarkeria kasu bat salatzeko, adibidez emakume atzerritarrek, 80 egun baino gehiago egon diela, herrixen, obiedantok ziurtatu bidaue. Gero be ikusten da olako kasuen aurrian emuten dan jarraipena ez dala guztiz egokisa izeten, hau da, bihurtzen dala indarkeria kasua guztiz tramite burokratiko bat, zeinetan biktimak ez daukon jarraitasun bat, ez da laguntza psikologiko, ekonomiko edo burokratiko haundirik. Eta horrek beste behin erakusten duzku, zelan edo zuk dauzkotzun zure medio guztiak honei aurre itxeko, edo ez dozun lortuko kasu hontan salaketa bat modu zuzenian eta zu, eske benefiziauta ezare urtengo inoiz, baina hori. Horbe, komentetia apur bat poliziak ze papel jokatzen dauen, ikusi da azkenengo salaketetan, eta hurbiletik ikutu duzku hainbat kasutan poliziak mehatxu bitartez edo inkrepazio bitartez hainbat biktima agobiau ditxun, digamos, esan ez zuk esposu salatzen, igual beste baten gana jungo da eta beste bat bortxatzen badau, apur bat bai kriminalizetan biktima bera izten erasotzailearen, edo erasotzaileen jarrera dana, biktiman eskutan, ez? Tipo, argumentu gisa, ez kestozu salatu, eta horregatik pasau die beste boskazu, eta hori beste behin, horrek erakusten duzku zelan modu kolektiboan antolatzen espagare eta gure artien espoguen sortzen babes mekanismo eta aldiberian atake mekanismo horreik defendiruteko, ez garen oso urrin aiegauko. Hor, poliziakin lotuta baian ere ustez nahiko adierazkorra da,
azkenengo hilabetetan zegoen notizia desente urten diala, polizia ja ez da babesteko mekanismo ez dala, polizia barruan, eta poliziako kide asko eta asko diala, erasuak hilen da baina erasotzaileak diala, eurak. Eta oso larrixa da nola kasu askotan babestian izenean edo segurtasunan izenean presentzia poliziala handiketan dan esparru askotan, jaigiruan adibidez, baina gero realidadian poliziak eura dian eraso asko eta asko hilen da bainak, eta gero euran artean konboketako kapazidarik ez da bainak. Bai, de hecho, beste notizia bat irakurrinen, oindala gutxi, komenteta zauena zelan salatzezan be polizia bat, hainbat bortxaketa zelan esaten da, tipo, Zaiakera ez, pista moruan, eskutatzear. Bai, pruebak, borretiarren, adibidez. Eta, bueno, bestalde ikusi dabe bai, zelan hainbat alderdik erabili zen dauen, bueno, instrumentalizau dauen, kasu hontan indarkeria matxista bera, poliziaren presentzia areagotzeko, eta esateko, vale, bueno, arazua ez da bukatuko hemen, bueno, guk esaten dugu arazua ez da bukatuko polizia gehiago jarrita, de hecho, zu komentatu duzunaz kontraesan handi bat egongo litzake, baina, bueno, babes bat salduguran, zelan, presentzia poliziala handitu dan barbaridade bat. Bai, eta nik ustot pixkatzuk esan duzuna instrumentalizazio hori, zela jende batek erabili dituan eraso horrek, kasu honetan, sare sozialetan oso forma garbixan, aurreko baten Iruñan eman zan eraso horrek, zela jende batek erabiltzen dituan arrazismoa babesteko, zentzu baten joera rasista hori elikatzeko, oindala gutxi be, ja ertzaintza da olako erasuetan, erasua burutu daben pertsonaren jatorrixa erakusten, hau bingen zupiriak esan zeban Vox eta PPren eskaeren ondorioz horindako zerbait dela, eta zentzu baten zela, bueno, jende honek danei, emakumeen kontrako erasuak etxakoela importa. Etxakoela inundik inora importa, es más, justo misoginuenak eurak izaten dira, eta zela erabiltzen dituen bebai eraso honek guztiak, ze erabili da hitza, euren tendentzia arrazista honek sarietan zabaltzeko esateko, bai, baina zein zan erasotzaia, bai, baina ez dakiz zeinek edo ez dakiz jatorriko erasotzaia baldin bada zuek etzate kalera urtetzen. Eta zentzu baten, bueno, sortzen dabe monstro bat, edo kontrario bat, feministak magrebtarren kontra ez die horitzen. Ez da eraso honek ez die salatzen. Eta justo, eurak dia zentzu baten, tendentzia horrek erabiltzen dituenak, bai, eraso horrek justifikatzeko, denbora guztian, bai, polizien erasuak eskutatzeko, eta bakarrik interesatza jakuen gai horrek etaratzeko. Bai, guztiz. Ta justo joera rasistekin eta be jarraitzuta apur bate komentetia bebai ze importantzia daukon eta ze papel daukon fasismoan gorakada honek emakumeari dagokionez. Jarrera klasistak eta rasistak eta handitu diela ikusi leike eta zuk argi azaldu oso bebai, baina apur bat komentetia hor emakumea ze puntutan geraketan danez. Fasismoak, bueno, badakigu estatu autoritario bat defendatzen dauela, eta estatu autoritario hortan emakumean papela, bueno, eskaketan dana, edo betikotzen dan papel hori izango zan, beste behin, emakume puru batena, tradizionala, apala, politikoki inungo implikazio hori gabekua, apur bat beste guztion bierrak azetuko dauen emakume bat, eta zelan oldarraldi erreakzionario honen bidez, eta batez be,
ontxe azkenaldian sari sozialetaz baliatuta ikusi leik ezelan gazterixan gero eta input edo informazio gehiago haiegetan dan apur bat emakume horreik lortzeko bidian edo bai emakumeak aldatzeko bidian eta bai igual gizonezko gaztietan olako emakume bat nahi izateko hori da, bilatzeko como desira hori edo bihar hori. Zela zen influencer hori rorro edo... Hori da, trat wife, hori da. Horri ikusi da zelan beste behin emakumea egon bidan kasu hontan gizonen esanetara, hau izango zen beste tipo islapen bat gutxi gora bera emakumean papelana sistema kapitalistan baitan, dala como bestien biharrak azetzeko da, bueno, eta emakume langileana batez be, eta horrazkenian guztiz justifikatuta gelditzen die emakumearen kontra egindako indarkeria kasu danak. Ez? Azkenien zure papela baldin bada bizitza hontan hau eta hau, oso argi saltzen dauiena, hori esposu beteten, zure kontsekuentziak dauzkotzu. Horbe ikusi da, zelan haunditu dan asko meritokraziaren ideia hori, eta zelan azkenien zuk esposu zure medio propioen bitartez zerbait lortu, zuk indako dana, praktikan ez tozuin ezer, eta orduen horrek emakumean gandaukon kontsekuentzia askoz be modu handiagoan ikusiko zan, ze azkenien hemen saltzen dan emakumean papela, baldin bada lan ikitzen ez dauena, ikasketarik ez daukona, eta bere kabuz balio ez dauenak, emakume horren beran gainien jausten da apur bat, zuk erabaki dozu hauin izena, orduan zure kontra dauen dana, eske zuk erabaki dozu ez ikastia. Orduan, hor sortzen da apur bat, zirkulo bat, zeinetan emakumea beti gelditzuko dan langilea. Bigarren eskaloi hortan, ez, jerarkia horren barruen bigarren eskaloi hortan, eta aurretik komentautako kasudanekin eta bebai, violentzia bat horren aurka, askoz be normalizau hau gelditzuko zana, askoz be justifikau hau, eta, zehose, kasu bat bezala, ez? Eta fasismoak askotan, eta ultraeskuinak asko itzen dago, hau dala indarkeria matxista bukatu, eta apur bat indarkeria interpersonal gisa esan ez, tipo, eske zehose ingo zauen, edo, eske euren arteko liskartxo bat izen da, eta, kasualidadez emakumea kabauta agertu da. Orduen, apur bat komentetako, hau izango zala gutxi gora bera testu ingurua. Ez? Sare sozialak honetan, komentau moruen, dauko kriston garrantzia eta dauko papel bat oso garrantzitsua, ze praktikan politika gintza ontxe bertan sare sozialetik aiegetan da gaztienen gana, baita beha aiegetan da gaztienen gana askoz berrexau adibidez pornografia edukia edo zentzurauta egon biko zien hainbat eduki haiegetan da askoz berrexau eta horrek azkenian itxan dagoena da kasu hontan emakume langilearen kasuan sexualizazioaren apur bat sustatze lan hori eta rolak betikotzia eta komentautakoa. Zepazetan da hor, ikusi dauena gero apur bat erasuak emun ostian eta denbora batera erasotzaien aurrian impunietate handi bat sortu dala eta apur bat gure izeten indarkeria matxista hau guztiz tapetia edo ukatzia ikusi da erasotzaileak ikuste ditugula hainbat eremutan guztiz tranquilidade osoz eta normalizazio osoz. Horren aurrien gure apostua beti izango da salaketa aktibo bat eta seinaletia eta horren aurrien berriz be azpimarratzia instituzioen bitartez hau ez dala llegauko eta beste behin guri emakume langile itoketa jakula eta klase langileria guztiari indarkeria matxistai aurre itxeko
medioak jartzia eta gure partetik antolaketa aktibo batek zebier daukon. Orduan, hori, ontxe ja data hurbiltzen dela, Itaiatik hainbat, egitarau bat proposatu dugu, hainbat ekintzekin, apur bat, hasiera baten komentautako desnormalizazio hori apurtzeko, Itaian jarduna urte danekua dela, hau da, ez ga azaruako 25 jaixoten eta martxoak 8 itxungitzen, eta listo, baina bai egisa da ikusi duguela biharrezkoa, azkenengo testu inguru hontan, apur bat, egitarau potente bat igual besta, ze, ikusten da, jendia igual ez totzala inbeste apeletan, o jendiak ez dauela bere ikusten arazo hau, komentautako danagatik, baina, bai bier bat, apur bat, egunerokotasunien presentzia bat bermatzeko. Eta hortara bidien indako hainbat ekintza, izango ziren kafe tertulia bat, serie bateko lehengo kapitulo baten inguruen, la asistenta dana, danoi gonbidatzen zauet ikustera eta hausnarketa propio bat itxia, kasu hontan, baina guk tertulia bat proposatu gen, azkenian danon artien, askoz begot urteten dielako gauzak, hitzaldi bat bebai aurrera eruen da, eta mendik aurrera pentsauta dau, egitarauan sartuta dau, mural margoketa bat itxia, arrasaten bertan, eta egunien bertan mobilizazioa aurrera ataratia. Hau dana, arrasaten. Osea, gero debabarrenan, beste egitarau bat dau martxan, eta komentetia egitarau honen garrantzia zein dan, eta egitarau honetan zelan deitzen duen emakume langileria guztiari, arrasatekoa kasu hontan, atxabalta eskoitza gure bai ongi etorrixak die, Bergara eta Oñati bai, claro. Eta zelan batzeko biherra dauen, eta hainbat ekintzaz izen leizkenak kasu hontan, adibidez bat tertulia eta murala, apur bat ocio y tiempo libre, izango zana, zelan modu hortan be emakumean papera, emakumean papel politikua batez be, rekalketan dan, eta horra bidean zelan ingoen lan, eta ze bihar ikusten duen hortarako. Horreaz jarraitzuta, egongo zan, Itaiako azkenengo apostu potente hau, izango zana indarkeria matxistaren aurkako asambladak edo komitiak antolatzia. Arrasaten martxan dau, eta apur bate komentetia zelatan, erabaki duen hau itxia, egonda hainbat eragile herri mailan emakumearen auzia lantzen dauenak, zelan erabaki dan asamblada bat irekitzia. Eta kontua da, apur bat ikusitza zelan derrotismo hortan sartuta eta apur bat ja saturazio batetik emunda jarrera bat izendana, tipo, altzetan dozu harri bat eta dau eraso bat, eta ja nekatuta, tipo, nik zein biot, apur bat bai itxi izen duelako, igual alderdien eskutan, etorkizun hau dana, ez? Apur bat, asambladan helburutako bat, izango zan, azteko indarkeria matxistaren errua lantzia, eta erro hori apurtzeko eta indarkeria matxista desagerrarazteko planteamentu politiko bat azaltzia. Hau da, erreforma bitartez, bidia igual errestuko jaku, baina hauek ez daue arazuaz bukatuko. Indarkeria matxista bertan dau, eta hone bakarri dien, medio batzuk, edo indarkeria jeizteko, edo horren ondoren, ja, berze pasetan dan. Asamblada honekin azkenian, bilatzen duena, da herri mailan emakume langileria izen, ez dakit, 15 urtetatik, 30 urtetara bideko jendia, gazbatuta bertan, eta helburua izango zan apur bat gure artien arazo hau kolektibizatzia, ze bai egisa da azkenengo tendentzia izendala apur bat individualismotik hau lantzeko joera, ez? Izen, munda eraso bat eta nik zein got. Igual zuk ezin dozuin ezer. Baina, klaro, danok
bai ingeik ez, talde batek zehozein leike, eta bueno, hau ikusten da, gaur egungo kojunturan kasu danetan, osea, bitokilez egin iguala, eta orduen hori gure helburu handienetako bat hori izango litzake, elkartzia danok, bueno, eta hortan gabitz, esan gurot jende batek oso interesa handia erakutsi dau, eta gabitz lanian, bai, apur bat, irakurketa bat eta analisi bat itxen, eta gero, bigarren pausua izango zen, behin ondo ulertuta zein dan indarkeria matxistaren estruktura, funtzioa eta apur bat nondik norakoak, honen aurrien zein gouen. Hortarako, apur bat biharrezkotasun bat marketia antolaketa iberai, hau da, antolakauntza gabe inungo motatako ez gai hauko inora, eta kasu hontan indar erakusketa handi bat da, eta izango da beti antolaketa bidez gauzak aurrera eruetia. Orduen apur bat ikusi, azkenengo tendentzia hauek ikusita, zelan jendia igual kosta huitxe jakon, zehozetara batzia, azkenian gure egunerokotasuna dauelako petauta beste hainbat, ez? Azkenian langile klasia garen einean, ez dugu eukiko gure denbora libre dana, hausna hartzeko zelako egoera txarrien bizi garen. Eta, larrei luzatu barik apur bat asamblea dau, ez promozionetako, baina bai egisa da deialdi bate deitzeko, komentetia gure jardunan barnean, egongo ziela bai formakuntza politiko bat itxia, bai denbora libriaz lotutako ekintzak aurrera eruetia, bai izen kafe tertulia bezalako zehose itxia, edo liburu baten idazlia ekartia danok liburua leirutia eta horren inguruan komentetia, gero eraso baten aurrian edo X dinamika ikusten badi eta identifiketan dienean horren aurrian emakumen milizia bat egoteko gure artien apoietako eta erreferentzialtasuna irabazteko eta horren aurrien erantzun bat emunalizeteko ez modu individualian, baizik eta kolektibo batian. Eta hori izango zen batez asambladak beteko zitxun funtzioak eta, rekalketia instituzioetatik kanpo biltzen garela arrazoi argi batzungatik, aurretik komentautakoak, gure jarduna gaztetxian itxen da eta garrantzizkoa ikusten duela hau aurrera ondo atatia, eta gure artean benetan aliantza batzuk itxia, guztiz indartxu erantzun alizeteko indarkeria kasuei, eta kasu hontan indarkeria matxista bera ezabatzerako bidean benetan jardun politiko bat sustatzera. Hor, lehen Israelekin aipaketan genuen ikustot, apur bat iztxiera estilora edo, biharrezko azuk esatezen alen, desnormalizazioa, violentzia matxistean desnormalizazioa, eta horri aurre iteko zein hori existiko eztan mundua sortzeko antolakuntzara deixa, batez be asambladian bitartez, eta azaroko eta bostan bueltan, mobilizaiteko deixa eta mobilizaitien garrantzia azpimarraketi okerrezpana, azaroko eta bostean zeiretan izango da mobilizazioa, ez? Bai, Severon izango da, Severo Altu plazan, eta bertan elkartuko gare indarkeria matxistaren aurka eta sistema kapitalista honen aurka biltzen garen danok. Hori da, beti beha aurrera begira eta egun konkretutik aruntzau lan iteko helburu horrekin edo, eta behin da berriz gukura ez izan dabe, fasismoan gaixa, joera erreakzionarioan gaixa gaineraketan gabitz gaur, eta azkenengo proposamena bide hortatik izango da, bide hortatik landuku, dataz, azarago eta bostetik bertan, pare bat azte geru eukigu abendua zeiko manifestazioa. Bai, hori da. Eta EHKS, Euskal Herriko Kontseilu Sozialistiak, egun osoko egitero bat, manifestazio bat, deitu dau egun hortarako. Hori da.
Bai, osea, ez ginuke fasismoa behin da berriz aipatu nahi, txaku beste geratzen, zentzu baten ez tozkue beste aukeraik laga. Esan dozu moduan, abenduan zeirako hitzaldixak eta manifestazioa deitu da HKS-etik, zentzu baten bada urte importante bat, 50. urte hurrena gauza desentena, zentzu baten bai frankismoko azken fusilatuen 50. urte hurrena, bai txikitauta egin eta frapeko irukidien hilketak, Frankoren beran eriotza be, azaruan 20an, eta zentzu baten be, horren arira, bai gudari eguna antolatu ginuan zarautzen, arrasaten bertan be, Germán Agirre eta Iñaki Etxabe Guardia Zibilak hil zituela 50 urte pasaudia, eta ekitaldixa inginuan eurako gora ekartzeko. Eta nik uste dut importantia dela, memoria ariketa hau ezin dela izan zentzu baten memoria ariketa soil bat. Ezin dela izan, lehengo hori gogoratzeko memoria ariketa bat, baizik eta hortik aratago joan beharra daukugula, zentzu baten, ulertzeko bebai ze gaitxik garen momentu honetan garen lekuan, hau da, fasismoa lehenbe egon zan, eta momentu honetan gaur egungo egoera ulertzeko ezinbestekoa du atzera begiratzea, bestela iraganeko akatz berak errepikatzera kondenauta egongo galako. Zentzu baten, militante honek danak gogoraraztia ezinbestekoa da bebai guretako militantzean beran aldarrikapena einalizateko, militantzia beraren zilegitasunan lehen komentatu dugun moduan, Palestinar resistentziarekin komentatzen dugun moduan, militantzian beran zilegitasun hori aldarrikatzeko, eta, adibidez, hainbat joera edo hainbat jarrera egon dien gudari egunan arira eta hainbat jarrera desberdin emon izan dia omenaldi honen arira, alde batetik PNV eta PSN partetik kriminalizazio kanpaina oso handi bat emon da, zentzu baten figura horren kriminalizazio bat, bai txikitauta egin kasuan dudaik ez, zarautzen lona bat jarri zeben eta zuzenian PSeko konsejal batek ospatu zeban ze efizientzia eukizeban udaletxeak hori kentzerako orduan. Oker espan hau, hilabete batzu lehen hau gaztetxetik botazan PSN-eko konsejal berdina, orduan alderdi danak urten zian esan ez nola botako dan alderdi politiko bateko kide bat, espazio politizau batetik, eta gerora seguramente argumentuak personia beak maigainatu. Hori da, eta beste alde batetik be, nik uste dut seinala biharreko zerbait dela, egon diela hainbat memoria ariketa artifizial, ez? Zentzu baten importantia pentsatzen jat figura bat edo hainbat gauza kontutan, omentzen dienian edo gogorarazten ditugun momentuan, horren trasfondo politiko eta soziala kontutan ukibia dugula. Ezin dugula ustu eta figura hori bere hortan saldu edo erabili gure marketing politikorako. Eta nik uste dut, bai pasau dela kasu honetan, figura horren uste politiko bat egon dela, erabili diela figura horrek edo erabiltzen diela sarri proiektu politiko bat berrizteko edo esateko honek be guriak izango zien edo guriak zien, zure proiektu politikoa guztiz beste norabide batera bideratu zuen momentuan. Eta nik uste dut, zentzu baten trasfondo politiko hori dala guri behintzat inporta jakuna, ez hainbeste figura zehatzak, ez hainbeste figura horrek edo militante zehatz horrek, baizik eta militante zehatz horrek zeren alde egin zeben, ez? Kasu honetan, manifestazioa 78ko erregimenaren eta fasismoaren aurrean langileok haustura politikora
lemapian joango da, eta zentzu baten hori da aldarrikatu biharra daukoguna, ez? Haustura politiko hori, edo lehenagotik haustura politiko horren alde egon ziren militante guztiak, eta gaur egun garen guztien aldeko manifestazio bat izango da, ez? Zentzu baten gogoratzen bebai, orduko militantien ondorengoak izango gala, ez ondorengo zehatzak, baina zentzu baten ulertuta bebai, euren burrukan ondorio bat gala gu, eta importantia bebai ulertzia 78ko erregimenak frankismoan eta kapitalismoan jarraipena bermatzen da bela, eta horrek zentzu baten langile klasian zapalkuntza, autodeterminazioan ukapena eta errepresioa betikotzen da bela, eta orduan haustura politiko horrek zentzu baten maigaineratzen dau sozialismoan beharrezkotasun bat, hori dana gainditu alizateko, bai zentzu honetan kapitalismoaren gaindipena, autodeterminaziorako eskubide horren defentsa, eta honekin danakin apurtzeko zentzu baten deixa itzen dugu bai, abenduan 6an Durangora gerturatzeko, igual despistauren bat Durangoko azokatik urten eta bertan agertuko da, baina hori, nik uste dut importantia dela, iraganera behiratzen dugun momentu horretan be, zentzu baten hankak lurrian izatea, ulertzea benetan burrukan inzeben horrek segaitxik edo zeren alde inzeben burruka, eta guk ulertzea gaur egun gure papela zein izan biadan. Ze kompromisotatik inbia dugun berba, eta bueno, ze tokatza jakun zentzu baten hemendik aurrera guri itxa. Bai, lehen moztu dutzut palestinarrari buruz hasi zaenean militantzien konpromisoak moztu ez, baina bai aipatuek erora urtengo zala mai gainera gai hori, eta kasu hontan urtetekoa esan ez. Nola biharrezkoa da iraganeko militantian figurak aipaketia, eta batez be aipaketia militaileko eskubide horren defentsa eta konpromiso hori gora aipaketia, ez? Eta gaur egunean be konpromiso hori aurrera eruatia, batetik hori litzake abenduan 6an mai gaineratu gura dana, bestetik zuk esan dozu moan aipaketia nola konstituzio zubixia da abendua 6ko datetan, aipaketia nola 78ko konstituzio hori jarraipen bat izan zen frankismoa bukaeroakiko, da Franco hil zen isa gaur 50 urte, baina garbi dau, eta kontestu hontan nun gaixak etaten hasi eta danetan fasismoa aipatu behar dozun, kontestu hontan ondiok eta presentio dauen jarraipen bat izan zela konstituzio hori, eta zer esanik ez gaurko alderdi gehienak orduko alderdi zen jarraipenak. Bai, eta falangistak Gasteizen manifestatzen diela 2025an. Ez dauko 50 urte atzera inbiarrik, gaur egun bizirik dagoen zerbait da, eta, bueno, tamales, gero ez da bizi handixo hartzen da bian zerbait da. Hori da, eta horretik da biharrezkoa, bai azaroak zeixan, baina, bueno, orokorrian militantziarako pauso bat ia, haustura politiko horren aldeko posizio bat hartzia, eta bestelako jarrera da nairi, jarrera fasista eta reakzionaizo da nairi, aurre ikia. Eta gaurko apur bat, orokorrean ikusten gai horri lotuta lantzia gura gabela, bai, azaroak 25 begira, jarrera matxistan salaketa desnormalizazio eta kontrako antolakuntza bat aldarrikatuz, eta abenduak 6ko manifestazio hortara begira, arratsaldeko 6 okerrespan hau? Bai, ustot baiet. Arratsaldeko 6 Durango ningoan manifestazio hortara begira, deialdixa zabalketako, beti be, 78ko erregimena, konstituzio barrixa, frankismoakin jarraipen moan ulertu da, eta horrekiko haustura bat, gaur egunean be planteileko biharra azaleratuaz, eta eskua luzatuaz, frankismoan kontra, fasismoan kontra, machismoan kontra, burrukan dabilen edo zeinari, gurekin batzeko, bidata horreian eta egunerokotasunean. Hori da. Eta hori esan da, ondo pentsen bazatzue itxieраruntz ingu, bi data honek aipatu du, data garrantzitsu moan, isa poligrafoa jauzizat, bi data garrantzitsu moan, eta horreikaz aparte, agendan baku bestelako data batzu, bergaren adiez, abenduen esan honek ate jokauela data batez? Bai, kasu honetan, bueno, Zubitxako zentro sozialistan 5. urte hurrena da, ja, 5 urte. Eta bai, horren arira hainbat gauza antolatu ditugu, sare sozialetan eta
publikatzen joango ganak, eta hori, nik uste dut importantia dela bebai, ez bakarrik agendara ekartzea, baizik eta antolatzeko espazio horren zentzu baten, aitzakisa hori hartuta ez, antolatzeko espazioen biharrezkotasuna bebai langileen dako, zentzu baten, espazio barik eserra antolatzeko gaitxasunik ez daukogulako. 5 urte dira eta zentzu horretan 5 urtek be askorako emon dabe eta espero dugu hemendik aurrera be emoten jarraitzia eta hori, sare sozialetara biztazo bat emon eta bertan joango ga publikatzen bertako egitaragoa. Bai, antolatzeko espazioen beharra lehen aipaketa zen itziar ziteien kasuan. Bai, zelan asamblada bat nun emun biherdan, eta zelako baliabideak biherdien asamblada hori aurrera atateko eta olako kasuak, Joanese komentau dauen amoruen, irudi oso potente bat die eta hortik jarraitu biharreko zehose. Ados, orduan aurrera begira, esan dako moan, azaroak 25an, 6etan Severo Altube plazan, abenduan 6an Durangon arratsaldeko 6 oso okerrez pagabitz, eta abenduan 13an Bergaran Zubitxako urteurrena, Zentro Sozialistan biharra maigaineratuaz. Eskerrik asko Joanes eta Itziar, ona etortiarren. Berdin. Eta entzuten bat onaino aiau bada, eskerrak emongo xau aribe, eta esan dako moan, egunerokotasunean kalian ikusteko prest egongo garagu, eskua luzatuta elkarlanerako gertu dauenari, eta beste barik, urrengo podcastera arte. Hori da, urrengora arte.